Bueno, egun hon, Sebas. Olasar baserrin... Ez du aldi ja nahiko izan ez duela, ez? Bai, bai. Zuek gaina, claro, elitzaran ibaia alde batetik eta ubaran erreka bestetik, zuek erdi-erdin, baserri jo beti... Kristo korrietia formatu zen. Bai. Eta aita zion hauntzakin, hemen belaztian. Nozio urtutan da egia. Eta txaldeko lauago postetan, hori ja ura, ja, egunez. Lan batean o igandian zera? Ez, igandian. Igandian, ja, bai. Eta, bueno, partio pelota famatua baki zer dan, zein jokatu zuten oso. Zera, goizutako Aimarrek eta zein zan bestea. Hena, guatzen, no? Xala, eusten. Xala, finala, o laudetariko, semifinala, ozertzen. Eta hori, eta etxona hasi zan pasatzen sokai helduta, eta illa urak amantzula. Ja, zuek, igande goizeako ja, pentsatzen zuek, ura ja izango zenutela etxea. Bai, bai, goizeko bostetan etorren itzanean, zerbeza feritik, errikotik, hanka sartu eskatzian, eta belaunean jozen ura. Igande, eta tean itxun hauntzak goiko departamentu batea gorago, eta gero hori handik ua bete zan, eta handik uretatik eta izan du itxun hauntzak, eta belazea bota. Eta ganaua ez betizuak eta zauden belazon, etxekua. Da, guri izan zen dana. Eta gurutze gorrikoak etorri mentzian, ez? Baina aita eta ama ez zuten atean, nahi? Aitak egintzun bi korrientet artean bombero soka batekin opasatzen jarrita genekan, basarritik ez taka batea lotu eta bazpare pasatzeko eta aita abitu zen, da indarrik ez ozeo zen mantzillono irristatu intzen, da zion korrientak inia errekak ematen. Eta nik atean, nun. Hori igande arratxaldean. Gero hartu zuten reskatekoak etorri zian, da atera zuten abandazos, kamilean jarrita, komonetik, eraman zuten, eta gero amak ez zut batean nahi. Eta udaletxian, ana eta Josean Barandiaran deika, ateatzeko mesedez, ateatzeko, eta haik ateatu dintu nuen, deitu zian Mikel Zubeldiak reskatekoak, parintea detela, ez zaukala ez pulsorik eta ezerre, eta residentzia joko zutela, esan nien, nahi zuen haiteko, nahi zuena, altzuten haiteko. Nahian etxez, emateko labali mazion. Iru lau egun ingresatuta hondek, eta guantzatek. Goiak eta zikinak inda, hurra tragatu zen sokantzeo nien, eroita eta garzat horrek. Eta hola, hola egue bizila. Eta txian, basarria nola gatu zeizu eben? Basarria, eskailera bat faltazun, goiko bizitza aliatzeko, ikulua dan hartu zin, basarrio buelta osuan hartu zin ure errekak, bi errekak topo inda, uban errekak eta leizan errekak, eta kriston korrientea formatu zun, da etziguten utzi nahi barrua pasatzen da kanpo ateatzen, handi sokai heldutare, reskatekoa, esaten zu kriston korrientea ze hola. Zola ebiltzeiko. Eta holako batian sartu zian beraiek eta atxea eta amataz ituzten da. Gero niri deikan, ia ateatzeko horre besedez hortik ilaustra eta ez ez, estu aldea etorri bizko goiko ganbara joko ditzala, loitia. Belarra eta lastoa eta bakatela goiko ganbaran dara. Hoi izan zen dara. Eta gero gau ian, biriak edatu zanean, ordu pare batian, metro bat o metro terde getxizan ura, eta kafe hartzea, gunitzen txuri beltzea. Eta enitzen gauza, bakarrik egoteko hori etxian. Enitzen posible. Naukan denzilloak. Hor zuei ukullua eta batez ere, sukaldia eta ez? Sukaldia eta ikullua eta ez? Sukaldiak eta ez zuen harrapatu. Sukaldiak eta kuartok eta denak goien daude. Goien daude, bale, bale. Baina eskailera bat falta zen, eskailera bat falta zen. Dana bat ikeko. Hale, zuek ja... Ja, nahiko eskarmentatu ezea, bete, egoera ezautu dizu aurreko urteetan. Ba, hiru urte, ni hiru fetxaz dakizkit, bueno, fetxak. 52-ian, 83-ian, 83-ian. Gurasoak esate dutena, ez? Bai, 83-ian, da gero guain, hau. Eta larroita mazazpian zehose jasango zen, nena? Ez guatzen larroita mazazpian, 83-ian, de 26-27 agustu izan zen. Bai, jarki, eskari asko, ba, xebaz, animo. Animo, ba, ja, eguraldi hau ikusitaia poza, mateo.